Bueno, hasiko baituk apurke kontatzen ire senitartekoen bizitzak, ez da? Gerra hasten danien Federico Illesek, ez da? Aite? Bai. Nire aitek oso gazte izala, 11 urterazo, aite hil izan. Zelan ez dakit, baina hil izan. Orduen, hasiko baituk Sebastian Iturralde Agirrerekin. Kontatik apur bat bere bizitza. Sebastian Iturralde hori joan zan, ez dakit, 17 urte zituela, Ameriketara, orduan jente asko joan zan moduen, eta Bilbo Gabratik Frantziara, eta Frantziatik Ameriketara. Eta nibili izan, lehenengotan, zaten da bera ferrokarriletan biherrian, eraketan inglez pizkatik ez dute bestie, eta gero joan zan Kaliforniara, eta han ezagutu da ben, bere senarra izen zana, bere emazte izen zana, eta hasi ziren arri zaintzan, ibili ziren urte askotan. Arek eta bigarren gerrea hasi orduko, eta bigarren hasi orduko erosia bezan terreno batzuk, han Kalifornian Sacramento horrekaren meandro baten. Eta, suertiek dio bezen, ze hango gobernuek konpondu ziren lurralde guztize, isotute, konpondute, ipinetute bestie, gobernuntzako 4-5 urte biherraikiaren zein. Eta, horregaz bizimodo ona diabien, gero gaztera. Eta etorri ziren ona neu jatzen zen urtien, 52 etorri ziren edo gero turtik zan, urte biri behin oturte zan. Eta hanik izan, Ameriketan izan, ezaben, Fernandezek ezaben, Zenamarik ezaben.